Gure gaurko gonbidatuari bi bisita egin dizkiogu. Aurrenengoan bere letxuak erakutsi zizkigun eta bigarrengoan ilarrak. Eta gaurkoan gurekin etorriko da koxinatzera. Elkarrekin udaberriko perretxikuen menestra bat egingo dugu. Gure gaurko gonbidatua Eneritz Imaz izango da Amerigoikoa baserritik etorrita. Bueno, hementxe dakau, Eneritz Imaz, ongi etorri, zer moduz? Ondo, baserria txukun utzi aldezu. Bueno, bastatzea, baina bai. Baserrin beti da holan egiteko, ez da? Bueno, Amerigoiko baserria, usurbilen dago, baina duen dazkazue landagunek? Zubitan dazkau. Zubitan dazkazu, eh? Bai, usurbilgo partian. Usurbilgo hausua herri jagoen zaila da, ez zatia zer dan, ez da? Bueno, zemuz moldatzezea koxinan? Moldatzea. Moldatzezea. Bueno, eta udaberriko perretxiko hauek, eharra sasoiko produktua, zuek beti sasoiko produktuak inibiltzen zate, gaur ingo dugu udaberriko perretxikoekin, barazki hauekin, eta gero patatakin eta olkikin, gauza beresi bat. Ongi? Jaten ondo? Ondo. Hau da, zaila hori kaina da gauna. Oso ondo, earkin moldatuko beha. Guantxe gatoz, osagaiak ikusi hostian. Bueno, lagunak eta Eneritz garatuko dizut pausuz pausu nundik noa ibiliko gehan. Ados? Bueno, esan dugun bezala, perretxiku prestatuko ditugu, hemen dazkau, karraspiluak, xixa horila, dakau ontxua, kasu honetan pinikola, ikusten zuen hola dakan hor marroian zea pinikolan karakteristika bada, bai nahiko prietok eta goxok izaten dira, senderilak eta udaberriko xixa, perretxiku famosuena. Eta ingo deuna da, betu hemen perretxiku hauek, ingo ditugu garbitu, txilarrezko papelan jarri, batzui pixkatekin, olio tanta bat, eta ingoitugu labianin. 10 minutuan, 180 geira. Gio ingoitugu beste alde batetikan, karraspilu hauek ingoitugu tipulinetan salteatu. Tipulina ondo goxatuko deu, gero hori ingoitugu juliana moztu, eta bertan salteatu. Beste alde batetik, ingoitugu txixa horik baratzurikin salteatuta. Eta amaitzeko, azkenengoa ingoitugu ontxuak, moztu xerratan, plantxan huelta ingoitugu, eta gero ingo deuna da, morteron, ingo deu baratzuri ale batekin, perexil pixkatekin da olio virginakin, eta gatza baitaren majau bat bezala ingo deu, eta ontxoi majau hori botako dio, bale? Orduan ingoitugu perretxikuak era guztita. Baina horren oinarria izango ja barazkiak. Ingo deu pisto antzeko bat, ingo deuna da bai tipulinak, piper berdia eta kuiatxua salteatu, ondo gorritu, berta botako ditugu gero zainzuri berde hauek, baitare espinakak, eta hoi utziko dugu plateran, oinarri bezala, zebatikan oinarrian bila guantxe kontatuko detana. Ingo deuna hemen da, patata hauek egozi, patatak egozi hostian, ingoitugu pasarotikan pasa, eta patata horri gehituko jau, sartai baten ingo dugu odolkila salteatu, desmigatu, eta patata horrekin naztu. Orduan izangoa patata odolkidun bat, eta hori izangoa plateran oinarria, patata odolkiduna. Barazki buelta guztin, eta gero jungo gea, era guztitako perretxiku gainean jartzen. Ados? Eta gu gutxi balitz, ingo deuna da, 3 arrautza hauek, ingo ditugu 6 minutu egosi, barrutik xamurra gelditzeko, eta patata hundi horrekin ingo ditugu patatas paja, esatena, txiki-txikiak, fin-finak, eta hola jarriko dugu arrautzan gainean kurruskari bezala, eta beian barazkik eta perretxikuak. Ondo? Baka unaiko lan, ez da? Bueno, martxan jartzeko. Hasiko naiz ni. Bueno, hau, holaxe jarriko dugu egozten azalda guzti, hau nire kontu. Lagundu goiazu betu, barazkik hasiko geha martxan jartzen. Ingozuna da, bi tipulina hauek garbitu, gio piperra, eta horiek sartagin baten jungo geha potxatzen txirrikitxarraka, bale? Oso ondo. Bueno, kontatu iguzu, Amerigoikoa baserritik etorri zean, esan dezut danak zer, aitak eta arrebaketetan lanien utzi aldituzu. Etxetik agertzean dena lanian jartzen. Bai, Hortan geha espertua. Orduan esan dizunen honia tortzeko zut desiatzen, Pixka deskakeatzeko, ondo tortzea batutan, lekutik atea eta beste gauza batzuk diteko. Bueno, zerrekin zaudete, baki beti sasoiko historikin ibiltzen zeatela, eta zerrekin zaudete guantxe, puri-puri jan. Ilarra bukatzen aizaigu. Vale.
eta tomatiakin hasiko gea. Eta tomatiakin hasiko Tomatiakin zate. hasiko gea, bai, eta ja piperrak tare aurra dijoazti, indila, Gernikako piperrak. Vale, ja guain ja bai Udara udarako sartzen. tokia etortzea, ezta? Hoi da, udaberri Oso ondo. ja pasa eta Eta udarako bueno, tokia sartzen. udaberrian, bueno, negutik honeako sasoian, zerrekin ibilizate, zein da zuen produktu izarra? Hilarrak pentsatzen dut izarretako bat izango da, ezta? Bai, udaberrin hilarrakin lanpila eukitze dugu, bai. Kiston lanpila, zetaka Bai. zue, kanpo negutegitan, za? Bitatik anite dugu, Bitatik bai. ados, Bai. ados. Eta, hilarraz gain, ze gauza gehiago entzate guain arte amaten hola? Babak eukitugu, Baba txikik? baba txikik, Vale. letxugre bai saiatzegea urte guztien Letxuk eukitzen. zuen beti zutako, zuen Hoi da. erreginetako bada, Hoi ezta? da, beti saiatzegea bai. Ados. Eta, bueno, negun da, porrua, azak, koliflorak eta brokolilare bai ite deu, bueno, pixkatola denetikan. Aldan gehiena bintzat. Koloretxua jartzeko zuen plazako unia, ezta? Hoi da. Ados. Eta, bueno, orduan, guain saltu indezue, guain esan dezu hasi zeatela ja tomatekin eta Bai. piperrekin. Noiz landatutakoa dira tomate hauek ja martxan jartzeko? Ba, udaberri hasieran. Udaberri hasieran. Bai. Vale. Bai. Eta hauek bai negutegin eta... Lehenengoak negutegin eta gero, ja ba, egualdiak eta zehatziganean, kanpokoak aztegia. Vale. Ez que pixka kontrolatzea, ja nola bi erreportaien dituzun badakit Claro. dakazuela, 2 hektarea esan zinuen, ez da uste dakazuela? Hektarea bat. Hektarea? Bai, hektarea, bai, ez 2 hektarea, bai. Aita esan Bai, zunan, bai. hektarea eta Bai, erdi kanpon da erdi Hoi da, jabarron oso bai, sola, bai, no? Bai, Horrekin jarraitzen dezue, okorak aizate etortzen edo? Nahikoak aborrekin. Nahikoak azue. aborrekin, bai. Eta bertan, bakitzuk gehiago ibiltzen zela merkatuan? Ni merkatuan, bai. Vale. Eta baratzan gehien bat, anaia ibiltzea. Anaia, Bai, vale. anai zarra. Arreba ez, o arrebare bai ibiltzen zan? Arreba ibiltze zan, baino... Eskakatu inda? Ikusi hemen lan asko dola, eta irakaskuntzan. Irakaskuntza Irakaskuntzan asko dabil. gustatzen zaio, eta Vale. handikan Oso tirado. ondo. Vale. Eta, anaia, orduna, eta aita ja errelebu ematen nahi zeate, o ze? Aita ja errelebu eman di jau. Eman diozue ja? Aldala behintzat, beti tokatzea pixkatola denon artian itia, baina aldala, ja aldan gutxina. Ze, errita asko ite aldu aitako, ze, asko egiten Eba. dezu zuek guen nobedade berrikin eta bestiak eta Eba. behaiei nola ite zuen. Asko aldatu da nola iten zuten gauzak eta guain gaztek gatozen berrikuntzekin edo? Atxanetikan ez da inbeste aldatzen, baina amona hitz ezan leno, Bai. ni baina on San Martinen, Vale. eta hor baina baritzea. Bai. Merkatuko Bai, saltzeko modua. Bai, bai. Vale. Oain asko saltze deu txikituta, prestatuta, Ja. lanak errestuta. Bai, baina Aldala. azkenean esatezu borraja bat ez bazu jartzen garbila Hoi inorrez da, erosten, hoi ezta? da. Eta jata bainak ez dare bai, garbituta Hoi eta da. txukun. Zer da gehien garbitu behar izaten dezuena eta txukun jarri jendiak eman alizateko bestela zaten? Mekatxiz lamar, bestela gu jaten dugu dana, o gu etxeko untxilla jateko dana, o... Ba, bainak, normalian denak txikituta saltzeitugu. Vale. Eukitze dugu oso hande bai, baina asko ze gehiago saltzea txikituta. Vale. Eta gero alian datorren gehienare bai, babak, hilarrak, potxak, udaran, Hori dana, ja txikituta oire, jotea. ja prestatuta, Vale. aletuta bintzat. Eta nola prestatzen dituzu hori dana? Baserritik etortzea prestatuta, merkatuan zaudeten bitartian aur garbitzen note zeate, o nola izatea? Denea. Denea. Merkatun... Eo zein hueko txiki Hoi jata da, garbitzen, ezta? Tartia ontokin, garbitzea, bai. Vale. Eta merkatuan, zenekin eotezea? Bakarrik eotezea edo... Ez, ba, 3-4 aitzegea, Bai. asteleenetikan larun batea. Ados. Hau dakazue, San Martiniko merkatuan, ez da? Hoi da. Gu eotege arraindegitako tokin. Hoi da. Arraindegitako Hoi da, zonan, ni zautze antxen, ja hortik erde. gertu dago, Hoi da, jatik ba, gertu hortxen. zaudet. Bueno, jendia jakiteko San Martin merkatua, Donostin dago, zentro-zentruan. Hoi da, erdi-erdi. Eta egila esan, zenba jende ibiltzean bertan, Pila bat, Pila bat. Eta eskerrak. Eta eskerrak, hoi da, eta ez gelditzia moitzen jendia, Hoi ez da? da. Bota bertara nahoz, olio pixka botako jotu guantxe, eta bertan bota. Esan dezu, astelentik larun Larun batea batea. datozeatela. Bai. Goizta atzalde, batzu goizetan, zer urtegi eukitzen dezue? Gu, 8 naste deu benta, Bai. eta ordu bikalde arte. Saiatzegea ordu bitan, ja, etxea juten. Vale. Eta gero, ze, ja baserriko lan egitea, horretzalen jai dezu, ondartza putezea kontxara, ozi dezu? Gutxi ondartza, baratza morenu hartzea. Bai, kolore hartzea, Kolore gero hartzea, itxurakin egoteko. baratza. Ai, Bai, ama. eta txaldian de beti ukitze deu zerbait iteko, ba, urrengo eguneako furgoneta prestatu, barazkik eta bildu, bai.
beti otea, lanen bat. Une izatetena, baserretan da holako jun jatetxetan, beti otea zerbait ingabe uste duna biharko, Oida, bazpare, zaspertzeko. Aber biharrez natzen ganda ez dakigu zein, zoze utzin behar da biharko bazpare, ez da? Ondo. Bueno, hemen harrapatu dira, labanakin ondo harrapatu hor barazki guztik, eta berta bota gutxik danak, eta ingo deuna da, tablak txukun jarri, eta hasiko naizena da, bueno, bihar ditutena da hemen ere bai. Hau martxan jarriko dugu, eta pixkatiten da nian, bueno, zu piperrakin jun, bai, piperrakin jun, eta ni jungo naiz bai tipulini hau, kolmeniak deitzen dira, badakizue euskeraz karraspinak diala, baino jendeak ezautitu erlauntza bezala, kolmenia bezala, nola erlauntzen zulotxuak bezala dazkaen, horregatik deitzen zaio erora. Eta guentzako, ingoentena da, tipula potxatzen jarrie bai. Bueno, eta merkatuan, esan dezu aldatu dela erosteko era, eta jendiare bai, jende heldua juten da, gaztek eta hasi dira, hori aldatu dare bai, edo... Aldatzen dihua bai. Nik usteet gero eta aukera gehiago eskaintze deunez de gure saiatzegea beti aukera zabalagoa eskaintzen, eta orduan jende gaztiare aida gertuatzen. Vale. Bai, gure amonan da garaitikan, hori nabaritzea. Eta zu esaten duzu, lehenotikan, igual ja helduagoak bakarriko gurasuak eta jute ziala, eta guain bintzat, igual dia guretzako guain gaztek diala eta leheno heldua ziala. Igual bai. Neritz, guain ikusten dut, zer gaztia dira da, gure edadekoa dira eta, ez da? Eta zesan behar nizun, gaztiak bai, ze gauza erostitu? Oiek bai dia erosten dituena gauza garbituta eta prestatuta eta aurreatuta pixka gehiago? Hoi da, lanetik bueltatu eta errexo eukitzeko. Etxeak gun, kasuelea ura gota eta barroa dana, ez da? Bi patata zuritu eta baina patatakin prest. Ezino, gila zan. Eta bueno, postuan bertan, noiztikan zaudete, batik zuek urte asko zaudetela bertan, ezka? Bueno, zu ez dakitzen bat, baina familia aspalditik, ez da? Bai, gure amona zizan, oain gauden postun. Amona, Amona, eta amonan aurretikan birra amonare jute omentzan. Bai, Bai. Guain zemat urte pasako zian ordutikan? Ez dakit, baina... Asko? Bai. 40 urte, bai. Eta amonak bai, beti zuek zubietan zeneukaten bai, zuen baratza ez da leku zaldau. Terreno berdinak. Terreno berdinak jarraitzen dezue. Eta ekoizteko era eta eramateko gauzak ere bai, bueno, guaingo barazki berrik eta historik eta sartu dira, edo antzeko gauzak eramate dituzue? Antzeko gauzak, bueno, beti daude zea berrik, tomate txerriak, eo brokolila, lehena etzan hemen zehatzen. Igual letxua mota gehiago erakutsi zuen bezala. Hoi da. Barroa? Hoi bai, venga, bota barroa. Osea, lanak zuegintakoak antzekuak, betiko martxan orduan. Bai. Eta egotesan famili guztia baratzean, edo... Bai, gure amak eta beti kontatzeu txikik zianian, ikastolatik amueltatu, eta baratza, jomerrizatezala letxu aldatzea. Letxu aldatzea, eta aurrengo eguneko gauza prestatzea, eta... Hoi da. Gelditu, beti. Ai, ama. Bale, hau nabazu behian mituz men organikoa bota, honei bi bueltan mango jo, eta bagoaz, txerrikitxarraka, hemen tipulina botako denik. Eta, bueno, lehendabiziko urratzak inditugunez, jungo geha erreportai bat ikustea, ados? Oso ondo. Zuriak ingenitun bezala? Aida. Ba, holako xiak, hain txukuna dia, noagoa zen guen. Ba, eneri, zehazki jungo geha taloa berri, bertan indigue perretxikukin beste gauza bat, goxua, goazen ikustea. Eguerdion Joseba, Ander naiz, orain Gorlizen gaude, eta orain Plentzian gaude, ikusten duzuen bezala mugan gaude. Ongi etorri Taloa Berri tabernara. Sartu nirekin. An zabaldu zen Taloa Berri taberna, hemengo jabeak ostalaritza sektoran ibilde oso luzea izan du. Beltza du izena. Plentzian eta Gorlizen beti bizi izan da, eta eduki du itxea artean, eduki du Jauna, Botxo, edo besteak beste Bilbon, eta baita ere La Fonda Larraurin. Plentziako portutik oso gertu gaude, leku privilegiatu bat da, eta Budan beti toperaino dago. Oso taberna herrikoia da, eta hemen lan egiten dugunok herrikoak gara. Pintxo eta tortilla eskaintza zabala izan arren, baita ere hamburguesak eta bokatak eta razioak eskaintzen ditugu, eta denboraldiaren arabera aldatzen ditugu. Eta orain aurkezpenak eginda, pintxo berezi bat egitera joango gara. Ia gustatzen zaizuen.
Gaurko pintxoa, duxel, ogi kurruskaria eta trufa izango da. Eta hauek dira osagaiak. Perretxikoak, kipula, urdaiazpikoa, idiazabal gazta eta gurin txigortua. Gero, maionesa trufa egiteko erabiliko dugu tartufoa, arrautsak eta ekilore oliba. Amaitzeko sekali hogerekin tostate egingo dugu eta paintzeko eskaia. Lehendabizi perretxikoak eta kipula txikituko dugu eta gurinarekin gorrituko ditugu. Eta orain kontatetuko dizuet nondik datorren duxela. François Pierre de Labaran asmatu zuen. Honek Usels markesaren sukaldaria zen. Eta errezeta hau asmatu egin zuen barrubeteak egiteko. Eta orain guk buelta bat eman diogu eta pintxo bihurtu dugu. Gero, urdaiazpikoa botako diogu txikituta baita eta azkenik botako diogu esne gaina urritzeko eta amaitzeko idiazabal gazta. Duxela hornigarri gisa erabiltzen da gehien eta niri bururatu zitzaidan pintxo moduan aurkeztea. Euskal toke bat emoten. Gero jarraituko dugu gure trufasko maionesa egiten. Horretarako berringailuan nahaztuko dugu tartufoa eta arrautsak gatz pizka batekin. Eta azkenik ekilore olioarekin lodituko dugu maionesa bat lortzeko. Gero jarraituko dugu gure sekale ogiarekin txafla batzuk egiten eta txigortzen. Bueno, ja amaituta daukagunean, hasiko gara gure pintxoa plateratzen. Lehendabizi, trufasko maionesa. Bueno, Joseba, hau da gure duxel pintxoa. Hemen egongo gara zure zain. Taloa berri tabernan, plentxean. Mila esker, agur! Ai, ama, Ander, ze itxura horrek, Bai. Ona, egia esan, perretxikukin gelditzea gauzak, itxasoko esan beno ni. Basoko zapore sartitugu gure plateretan, da egia esan, amorratua naiz ni. Izan duen itxaskikin, itxaso eramaten dugunea, eta perretxikokin basua. Bueno, jarraituko dugu gure historik egiten, hemen txea izaizkit tipulinak bere puntxu hartzen da bertan botako ditut zeituan perretxiko batzuk, batzuak jarriko ditu martxan sartzeko xixak eta senderiak labea txilarrezko papelian, eta zu lagundu duzu bi hau esakin, baitu. Gauza bat ingo dugu. Akizu barazki gila zera, eta asko akizula, eta hau ez nizuz esplikatuko, baina jende ikusteko golain, eta gogorrakin geldituko. Ikusi zu hemen nola honek txuri asko zegan, nahiko gorra. Hau seguru olain ezkeo, txikiagoa moztuko la. Bueno, haure nahiko gorra. Bueno, zure kontu. Eta hemen ingo deuna era batean moztuko ditugu, baitu. Era xelebre batean moztuko ditugu. Ingo deuna da, hartu zuri gailua, eta dana tiretan moztuko dugu horrela, bale? Eta orduan gutxi ingo dia, gero, azkenengo momentuan bakarrik botako ditugu hau esek eta hau tiretan, bale? Zure kontu, eta ni esan deten bezala hemen guain, perretxiko botako ditu xoa egiten juteko, eta beste alde batetik jungo naiz, hau esek prestatzen, labea sartzeko. Aurrena sartuko ditut hemen, karrazpinak, ja tipuleta, ja martxa polita hartuta dakaela. Bueno, eta aldi berean kontatu, nolatan bukatu zenun zuk merkatuan saltzen, hori nahi zenun zure bizitzako, hori ikasi zendun, edo nola izan da zure bilbidea bertaraino iritsi arte? Ikasi nun magisteritza. Ba, bale. Magisteritza ikasi nun, eta bueno, beti udaratan da oporrak genitu nian dazea, ni beti merkatua jonden itzan, amakin, oatxakin, eta gustatu ite zitzaian. Eta unibertsitatea bukatu nun urte hortan. Ze gustatzen zitzaizun, saltzia, o gero dirua kontatzia, o saltza, merkatuko saltza. Merkatuko saltza. Merkatuko saltza. Egunero zerbait izberdina, horrek, bai, asko gustatzen zait. Eta orduan, guain, nahi oso baratzan da merkatuan egon, o irakaskuntza jungo zea? Ni merkatuak ingaldu. Merkatuak ingaldituko zea? Bai. Nola zan, etzen nun segula ez da praktika ikin, edo esgarbi zen neukan, edo zergatikan ikasi zen duen orduan irakaskuntza? Ba, asko gustatzen zait, ba, umiekin da, umiekin aitzia, baina nola lanian hasi nintzen udara hartan. Eta oso gustuan egon, pues esan listo. Ba, ondo zaunekin jarraitu horri heldu, ezta? Hori da. Vale. Eta hau guaindan zenba gertatu, noiz pasatu dago, zenba denboa zuaz ja merkatuan? Ba, hasiko nintzen 2017, 18. Vale. Bai, 17 garren urtean ikusten. Eta bertan hasi zinean, eta esan dezu zaudela hor beste bi launekin, ezta? Baserrikoak dira, familikoak dira bai, edo? Ez. Vale. Baserretik ez dizue uste niño hartzen, ja, hor nahiko landa hor. Bazpare familiko gehiagire ez da komeni, bate hautia. Ados.
Eta San Martineko merkatuan zaudete, esan dezu aintzinatik zaudetela, ia mana o birramona zeola bertan. Horrez gain ninten dezu etxe edo salmenta bereziak, edo bakizu gaur egun daun modan dauden saski hile prestatutakoak, edo dana San Martinen saltzen dezue. Oain momentu honetan San Martinen eta Amak Groseko azokan saltzeu. Baina bere garaian, pandemia garaian, ikusita jendeak ezintzula etxetik atea eta guk lanian segi bergenun. Barazkik ateatzen nahi zian, da noa bitea eman behar, ez da? Eta esan genuen, salduko de etxez etxe. Eta klientien kontaktuekin, gero sare sozialetan de zabaldu genuen, nola haituko ginen lanian, eta pixkanaka... Eta zu jute zinaten auto hartu, eta furgoneta hartu, eta etxez etxe, eta... Egia esan hori, desberdina izan zen, aurre atatzeko zozein bihartzan, baina triskantza jarra da ez da? Etxean eta iritsi, portal eta iritsi, telefonua, hau ez da, hola bestia behan du, hola bestia ez dakit uzgeiztean. Karo, pandemian errexia zan, denak etxean zeuden, orduan, beti topatza genuen bertan klientia. Baina ja libratu ginen ian da, lan gehiagi izan. Lan gehiagi. Eta orduan ez dezu jarraitzen historia horrekin. Ez. Bueno, hau ingo deuna, behitu barazki ja zeitxurakaen, hau uste listo daudela ja, botako ditugu lehen da bizi esparraguak, eta geho bai botako dugu pixka berandu zio, ja botako ditugu espinakak. Hori da, oso ondo, horrela utziko dugu, bi guelta eman, eta guen lagunduko ja zuen eritz, patata horrekin esan dugu txipkak ingoitu gula, bale? Hori ingo zuritu, fin-finan moztuko dugu, eta makiltxuak ateako ditugu, eta jarriko ditugu bol batian uretan. Boltxo bat dakaten hemen, ez daga bola, baina, kasuelatxo bat emestela jarriko ditugu hemen, uretan, zu beta, gero txikituta dakasunean berta bota. Garrantzitsu izatean, paja nahi deunean da infinak dia, uretatik pasa, gero ondo iragatzi eta ura ondo kendu, zuntan ez eukitzeko triskantzaikan, baina almidoi pixkatu ikentzia ondo tortzen zaio, bestela ite dugu fin-finak txipa eta gero botatzeko prejitze eta peuta gelditzen dira. Orduan uretatik pasatzea komeni da. Zeu zei berezia botatzen duen perretxiko hauek, Hauek jasen itxurak pixka berezia. Ez baituzu ezagutzen da, ikusten baituzu basuan, emate goi da hoi pozoina da gaena perretxiko hauek. Baina oso goxuak dira, Oso goxuak. Bueno, eta orduan, salmenta horrekin guen ez tezuek jarraitzen, etxez etxeko horrekin. Etxea berta jendea jutea alda. Otana Donostia ekartzen zuen. Normalian dena honek hartu. Baratzatik pasatzea hola pasiatzen da dabiltzan batzuk gelditzea, baina ez, orokorrian dena merkatua ekartzen. Dena merkatua ekarri, eta esatezu, igual biziga lagunen bat, ezagunen bat, olakoen bat, baina ez dakazue dendatxua prestatuta, eta ez dakazue. Bueno, eta aita jarraitza aldu esan desuna, aita ja jubilatu altzaizuet, ja bilin aldu erreleboa pasatu guztiz edo nola da historia? Erreleboa pasadu, bai. Pasadu, baina ibiltzea txiki. Oida. Baina hobi pila dazka, orduan, moldatzea, ez da espertzen. Hobi pila, jarraitza aldu aitak egurrakin da, zea bere taila egiten da historik eta. Bai, egurrakin daka pasilloa. Pasilloa, ez da? Anaitzea, bai. Eta goen gauzak egin goitu, ja jubilatuta da, hola, pentsaten ez, ez da? Bai. Zer da egin niteitun gauzak? Asko guztia dezaio mailak eta... bai. Eta egurrak eta zeitetu, behak ere bai kudeatuta hola, o egur bila ibiltzea, o nola ite goi? Bueno, basotika nola eroitako arbolakin da itia, oira gehien guztia dezaiona. Claro, hori da aprobetxamentuko historia, eta rapatu, eta geho, nuen pentsaten dut ez dakit, egun urte bat utziko pare bat hor lehortzen, da ez dakiz, bai, oida. Ona, eta horre izugez aldio zueldu. Guaingoz ez, ez da? Guaingoz, bale. Bueno, xixak jarriko dugu erabatea behitu. Xixak, etxaio gustatzen labana, eta neak utzi zien xixak inoiz eta jola labana sartu dermosteko. Oida, beti eskuakin, ingo deuna da hemen batzuita sartu, eskuakin hola puskatu, eta gero, danan astuta kaunian, senderia batzuk, eta perretxiko batzuk udaberrikuak, denan astuko dugu oleotante batekin, xilarrezko papelea, eta labea. Orduan egurrana eta jarraitze egiten bakarrik etxian. Ondo, eta horrek guendikan ez du irrelebo ikan behar, ez da? Guendikan badaka denboak hor, ez da? Ondo. Eta, amak esan dezu guendikan Groseko aldean jarraitze gula. Zenbat urte eman ditu merkatuan? Beak txikitatikan horrekin hasi zen bizita guztia hortan erritu da? Ez, atxa baserrikoa da, izatez, baino barazkikin da hitzezan ama esango dugu. Eta gero, atxak enpresan itezun lana, baino enpresa itxi izan. Nun itezun lana?
Tolosan. Tolosan? Tolosako Vale. enpresa batian, bai. Eta itxi izan, da orduan Eta ja buru itxi belarri izan, jarri behar izan zuen. eta amona zijoan jubilatzea garai hortan, bueno, ja errelebo bat ondo etorriko zala, eta aitak hartu zuen. San Martinekoa. Pentsatzen dut betiko bezerok egiko dituzuela, ez da? Bai. Bezerok Bai. zure amonan axianak, gero aitana, eta guain zuek Bai, jarraitzen bai. duenak, ez da? Bai, hendikan jende pila bat etortzea amonataz galdezka, aitataz galdezka, bai, ja da, pues, gure familia oso ezautuko balue bezala. Ezautuko balue bezala ez ezautzeu eta. Bai, ez da, esautzeu, hainbeste aldiz, hainbeste Hori da. tratuan, da, hainbeste Bai. aurra eta atzea, ez da? Bai. Eta hor bertan, ez da oso turista lekua berez, baina turista batzuk bai ibiltzen dira, ez da? Bai, udara aldea eta gehiago. Udara aldea eta Bai, hola gehiago. Bai, Neguan bestela normalago izaten da, bai, ez da? bai. Ados. Eta zer erosten due turistak? Barazik eta, o galdera asko inda gutxi osi, oseiten due? Denetik. dao. Baina bai, badao, babarrunak, gindilak, karo, udaran izate aldea eta babarrunak beti daka fama, hemen. Bai, ez da? Eta tomatiak, Babarrunare bai udaran. ikosten dezue orduan? Guk ez egiten, baina bai, auzoki die eta hartzeien. Ja, orduan, dakazuen dana saltzekoa zuek egiten dezuen, baina arboko baserretarrak eta ere bai matizkizo gauzak. Bai. Vale. Hoi garrantzitsua, gero pixka danetik eukitzeko eta ezin danetikin ez da batutan, ez da? Vale, baina hor bada, kontu celebra David Bisbalek hola, xio, eta hilarran bila etorri zala, ez da? Oida, behin etorri zan, bai. Kontatu behin pixka, da. Ni kasualidadia eneon egun hortan, baina hoxen, atxak gure kliente baten laguna o ezaguna omen da, eta arekin etorri zan, antxe hontan, gure atxakin saltxan. Saltxan. Bintaz oso eta juntan, ez da? Aita, merkatuko saltzaileak ez dira makalak izaten, Askotan, trukoak berri izaten dira hau, baina gero guk izaten duna bezala, saltzailea oso garrantzitsua da gu anaiak batzuk dira sukaldarik. Eta gero beste anaiak zerbitzarik. Zerbitzarik saldu behar du, eta sukaldarik prestatu. Baina, zerbitzari jakin, behar duze saldue bai, ez da? Ez dut, tomate pila balimado hemen, gaur mundu guztia tomateak ingo behar du etxea, ez da? Oida. Zetriki baina erabaitzeitu zu hor. Bueno, baleneko postun jarri hola polipolitxak. Hau utziko betu barkatu jaso, hau utziko prestatuta eta gio sartuko eta azkenengo 10 minutuak gio puntxoan atatzeko. Bota poli jarri. Oida. Tonto raundikin. Tonto raundikin. Eta, bai, pixkat asko galdetzeigu, bezeruek eta garaikoa zer da onona, zer eraman, orduan, horrekin moldatzea. Eta gila esan betu, guain esan desuna, jendiei guztare zaio generua ikustia. Bai. Zugi bali magazu hemen, tomate asko, hilarra asko, eta lau piper, inorrek ez ditu lau piper hori galtzen, Nire gertatzen hori, jata kruasanan olako mendila jarri eta dana kruasanan bila eta askotan bi kruasan sistren da ezin saldu. Eta azkenean jendeak gustatzen jo generua da hona eta horren bila. Azkenean begillakin asko erosten deure bai eta hala izatea bai. Eta adibidez, zer da urte guztin gehien saltzen dana, arrakastak gehien dakan produktua zuen etxian? Letxuk. Letxuga, esan dezuna hori beti saltzeala. Bainak bai, prestatutakoak eta azkenian plater errex bat da nik usteet familintzako eta... Ia udako sasoian baina eta negun porruak, hori beti dago, ez da? Hoi da, porru gure bai txekua gaina izatean ez, Porruak beti kanpuan jartzea, o barruan ebai jartzea? Kanpuan. Eta niguen dela gutxi lehengo neguan da esan die, porruakin nahiko arazo izan dela, nekoizteko garaian batzu xamorro batzuk bezala, eta zeskiola barruan da asko galdu indala, eta bolako zubie... Ni bakit, sumai alden pasadala, ez dakit, subiet alden ezeo altzeko pasako zala. Bai, bueno, azkenian, lurrian landatzezunean, ez da zurezko lurran esko dago askotan, eta, bai, xomorruak eta batzuk, nabaritzea. Bueno, eta eneritz, aurtengo guzta, hainbeste bildurrak genukan eurik etzeola, lehorra zeola, azkenian etorritza egun euriri nahiko, zemuzko guzta aurtengoa? Udaberria ondo jonda guk. Gure kasun behintzat, gehor asko aldatzeu, noiz landatu zu, noiz... Baina... Askotan ezatezu, landatu behar nuen dala ibibate, zergatik ez goendala lau, zergatik ez behan duzio, zergatik... Aste baten gora beran, dena... Asko aldatzea, Asko aldatzea. Igual hilabete aldatzea, aste baten gora bera batik, ez da? Oida. Ai, ama. Oida. Baina ondo juntzaigu, bai. Udaberria, azkenian, eguzkia eta aur pixkat eta baldin badao,
bai, nahiko ondo. Aurrea, ez da? Hoi da. Bai, egia esan, bai, herribera alden da hortik ganbera arazoko jaukitu Bai. lehortiakin, Bai. gu lehortzen bagea, ez dakize gertatukoan. Ez dakit. Gu lehortzen bagea kamo mundua ja, Gu beti ezetasunak inibiltze gerata. Bai. Bueno, hemen txe, ingoetena da nik, baitu. Inberden hau xetu, hemen xixa hori jarriko ditut. Oiek leo labeako prestatuta azkat, eta perretxiko nistorian falta zeitena da onjuakin bukatzia. Baina hemen ingoetena da, esan dakoa, xixa hori martxan jarri. Hemen xixa horiek, baratzuri pixkatekin, eta jarraitukoet, betu, itia dakasuna da, lamana ezin joa bemoitzezu, Ai, ama. Hau jarri hemen, eta tiretan moztu, bale? oso ondo. Ingoetena da hemen, bota baitare olio pixkat, bertan xixa hori botako ditut, ebai eskukin puskauta, eta bi batzu jauek geho, mahau aiteko, ontsuei botatzeko. Eta gero falta zaiguna da, arrautzak uretatik pasa, eta kremain. Patatana hemen da gaula ja patata egosita. Bueno, eta bitartean jungo gea beste reportarik ikustea. Oso ondo. Ados? Oso ondo. Eta noa jungo gea? Ba, jungo geana da Bilbaino, bertan dago kontenedor, art, food and drink, eta ikusiko zuze gauza jarrakitituen. Oazen area. Apa, Joseba, zer moduz? Antxon naz, Bilbon gaude, Konde Mirasol kalean, eta gaur etorriko zarete ezagutzera kontenedor Art Food and Drink lokala. Ongi etorri. Bueno, kontenedor zabaldu dugu orain dela gutxi, otsailean. Kontzeptua da denda bat, non gauza zaharrak saltzen direla, sofak, mahai guztiak, aulkiak, eta gero dauka atzeko partean, barra bat, non pintxoak, edariak, edo zehozer saldu aldugula, eta ere arropa, amak Emilia Pelde jositako arropa. Hemen guztia dago salgai, eta kafe hartzen duzun bitartean, aulkia eraman alduzu etxera, edo arropa nahi duzun guztia. Hau bere garaian, dela 20 urte, artegaleria bat zen, eta egin duena orain, da artegaleria berriztu, jarri jatetxe bat, eta arropa denda. Eta kontenedorren proiektuaren atzean, Emilia Pelde, amak, eta ni neu, gaude. Hemen ditugun produktu guztiak oso garrantzitsuak dira guretzako, ze ni txikitatik ikusi ditut amanen etxean, eta hemen ekarri ditugu. Bueno, eta bitxikeria bat kontatuko dizuet. Hemen ikusten dituzuen ate handiak, amaren etxeko leio ate zaharrekin egindakoak dira. Kontenedor irekitzen dugu ostegunetik igandeetara, goizeko 12tatik, gabeko 10 arte. Eta gero astelenetik asteazkenetara egiten duguna da alokatu lokal osoa ospakizunak egiteko. Hau dendaz gain, taberna bat da, pikoteo moduko eskaintza dugu, karta bat dugu, pintxoekin, razioekin, eta gero daukagu edariak, garagardoak, ardoak, eta nahi duzuna edateko. Orain arte, kontenedoreko denda ezagutu dugu, eta orain, sukaldea ezagutuko dugu. Zamurinak egingo ditugu. Hemen ditugu gaur erabiliko ditugun osagaiak. Hemengo protagonista dira zanburinak, gero daukagu olioa, gatza eta koina pizka bat. Hasteko hasiko gara garbitzen gure zanburinak. Haragiak kenduko ditugu oskolatik, eta oskolak garbituko ditugu. Hemen ditugun pintxoak betikoak dira. Pelipadak, bilbainitoak, gildak, ditugu ere tarta parei bat, gero tortilla patatak, eta gero kartan beste gauza batzuk ditugu. Iberiko produktuak, gaztak, ditugu zanburinak, ostrak. Gero olioa botatzen dugu sarteginean, eta sartegin gainean saltatzen ditugu pizkatxo bat zanburinako haragiak. Gatza pizka bat bota, koinaka bota eta flanbeatu. Hemen eskintzen duguna da produktu lokala eta kalitatezkoa. Hau egin ondoren, hasiko gara aurkezten gure platera, eta horretarako haragiak oskola gainean jarriko ditugu, gero saltza ligatuko dugu, eta amaitzeko saltza gainetik botako dugu. Bueno, Joseba, hemen dituzu gure zanburinak, eta gure lokala ezagutu nahi baduzu, hemen gaude Bilbon kontenedor Art Food and Drink lokalean. Agur! Ai, ama, Antxon, ze gauza fina indun, Hoi behiratxu horiek, Bueno, ze ikutu berezia. Besarka da hondi ba, lagun, eta elkarrekin noiz egote gaituken. Ondo segi. Bueno, guk hementxe, indeuna da patata guretatik pasa, iragatzi eta hemen dazkau prejitzeko prest. Hementxe dazkaun perretxikuak, baratzuri eta oliokin jarri duna, laberatuko ditugu,
eoteko 8-10 minutuan bere puntxuan egongo dira. Hemen txere bai, barazki dazkau, tipulina, kuiatxua, botaitugun zainzuri berdeke bai tiretan moztuta, eta guain bagoaz espinakak tiretan. Eta egin behar deuna da. Egozi baitare, arrautzak. Eta arrautzak, barrutik gorringoa xamurra ateatzeko, esaten duen hori pasau poraua, baina pasau poraua egiten mazu, de 3 minutu edo 4 minutu, txurila pixkat gorrinik geratzea eta jendea gustatzen bakarrik gorringoa topatzea gorrinik. Orduan, gorringoa topatzeko gorrinik, da, 6 minutu, ja berua da honian, sartu. 6 minutu pasa ostean, urotzetatik pasa, eta moztu egozketa, eta orduan gelditzen dira bere puntuan, 6 minutu. Eta hemen indeuna da, baitare aurreatzeko, indeuna da, odolki puxketa bat salteatu, gure patata igeitzeko, eta patata zuritu, eta guantxe hasiko deneritz, patatak bertatik pasa, gero botako dugu gurina, eta amaitzeko odolkia. Dena martxan dakau, falta zaitena da, behitu, hauek, listo askau. Hemen ebai, xixa horik baratzu jakin, listo. Honei bi vuelta eman, eta falta zaitena da, jarri berde lapiku bat esan dagoa patata pregitzeko, eta bestia onjuak plantxan pasatzeko. Bueno, bagoaz, behin esplikatuta geho, konta iguzuen eritz, ordu librikan gatze altzaizu. Bakita ama zehala, biumedak kasula, merkatuan baserrikian, ez dakit, esan dezu geho kontxa jute zehala bainatzea. Nahi nukela. Nahi zendukela, bai, hoi da. Denboa libre gutxi. Gutxi. Bai. Biume dazkau, 2 urte dazka zarrenak iringoitu orten, eta beste txiki-txiki izango orduan. Eta bestia txiki-txiki ja. Abendun jaiozan. Abendun jaiozan, ez guantxe urte erdi jain da, Ze ona. Hortzik atea altzaio goendik ez. Hor da biltza. Hor arribiliko dana koskeiten dana ez da. Ze ona. Bueno, eta baina zeo zeingo, ez dakit, gustatuko zaizu noiz behin gaxinea jun, edo ez dakit. Alde unian, bai, zinea hola. Mendialdea, o ez dakit. Azte brutal mendialdea. Bai, aldana. Aldana egiten zu, ados. Eta adibidez, jute zeanian, igual oporreta eta lekuta, ni pentsatzen den beti horrengo zela, merkatuk ikusten da jendia nola da jartzeitun, eta ez dakit. Bai, oporreta jute ganean, kanpoa jute ganean beti gustatzen zego. Merkatun batetik pasa, ikusia nola dan, zer da gehien txunditzen dizuna, o zer desatezu, baleko ontan ez dakiz ikusi nuen, ez dakiz egiten guen hemen hain berezila, edo. Ez dakit, asko zehatzen atentzioa deitzeguna da, merkatu asko daudela turistantzako... Igual Barcelona junta, bokeria bezala, ez da? Oida. Eta guria da gehiago bertako kliente... Bertako jendiakin, eta betiko klientiak, eta... Zer mutik hori, presio, pizka falta zailo nahi? Bale, ba, baitu goletezu nien, eman bai egurra pizkatu, bai? Artean, bale, bai, ondo zoaz. Bale, orduan, bai, hori ikustezu, no? San Martiniko merkatua bai dela, merkatu plaza bat, erosketak iteko, eta ez, hainbeste showak eta historita, produktua eta sasoieko gauzak ez da. Vale, dagoaz, hauek bai, patata boktako ditut bertara. Eta txian, Casa Herrero kutsillo palo izatea, umek barazki asko jaten edo xerra patatakin nahi izate beti, ose? Denetik, hortan bentaja dakau. Jatu non atea zaigu eta... Bai, ez, gustatu zailo. Danetik jate gordon, ez da? Eta, etxen, koxinatzea tokatzen zaizu asko, edo baserrin normalen horretea kasuela danontzako, eta zene koxinatzea gor. Edo zu etxen aparte bizizea, o baserrin bizizea? Etxean bizinez ni aparte. Eta gizona asko gustatzen zailo zukaldean eitia, eta hortaz libratzen naiz. Ona, hori gauza ona da. Bueno, hemen txe, ingo deuna da. Guantxe etorriko gea, bestela gaur egun etorriko, eta ikustezu gauza desente dazkaula egiteko, ingo deuna da. Perretxiko kasu honetan, onto hauek moztu, hemendi pasa. Patatak ondo prejitu eta kurruskari utzi. Ingo deuna da, bi baratzuri hauekin, eta perexilakin da olioakin, olio berezi batzu iduna, eta ingo deuen hemen patata puriak, gurina, eta odolkia, elkartu, eta guantxe gatoz, plateraratzea. Bestela ez dugu, maten denbora, lan gehiagik jarriet. Guantxe gatoz. Bueno, hemen gaude, ia dana bukatu deu, ontxo pasako ditugu plantxatikan, eta zu lagundu nazu, eneritz, bota pure patata odolosteakin, bizkaitarrentza eta odolkikin guetzako, bota bertan, bueltan jarri oso barazkitxuak hemen prestatu dituzunak
kiston itxura dakaela. Oida, gutxi, hola, platertxo fin bat ingo Venga. dugu iztegoenian hau jarriko gea baino. Oso ondo. Da, kartoletan nio esaten bezala. Bueno, hemen txe, bagizue ontxua, vuelta eta vuelta, nahiko izaten diala. Hemen txe jarritu berrio lapikun, dana epeltzeko, txukun jartzeko, eta hemen esan deten bezala indeu, majaua, baratzuri bat bota, perezila, olioakin txikitu, eta hori bai, gatza pixka botako jote bai. Vale, eta gero, dana jarriko dugu gatzan puntuan. Pixkat, eta patatai desinte. Zemu zoaz horrekin, Bueno, ezin hobe, itxura erra. Guain ningo deuna da, betu. Hemen dikan atako ditugu, jepa, bero atea dugu. Eta jarriko ditugu, betu. Hartu guain, eta jarriko zu. Hau, alde batea pasa. Hemen hartuko ditugu goiarak. Eta guain jarriko dugu, hemen xixak, hemen bestiak bakoitza bere lekua, bale? Hasi xixekin. Kasu hontan, xixa horik baratzuriakin, bale? Geo, hemen kolmenillak tipulinakin. Bale, aberra boi, guelta mango jetela. Txak, bale, oso ondo. Guain, beste den, kolmenilla batzuk, oso ondo. Kolmenilla deitzen diogula karraspinak, Karraspinak euskeraz. Bale. Geo jarriko zu, hemen dazkaun, senderilluak eta udaberriko perretxikuak. Hau da, triskantza montatu gauna, Ai, ama, bale. Behitu hemen, hola, vaporen inda bezala, suabe. Jarri horreko pixkate bai alde hontan. Bale. Eta, guain, falta zaiguna da. Erregina, netzako ontxua dana, eta amaitzeko arrautza erdilane, bai. Hau da hori indeguna gaurkoan. Bueno, neritz. Zure barazki topatzea orduan, argi eta garbi, jun berda, San Martineko merkatua, eta grosene bai, Eta grosere bai. Nafarroa bera plazan, ezta? Ematu jarri, batea goazela, Bai, Nik segika nabil. Donostin binten dazkat eta leku berdinian dazkau. Ze gauza ona. Ondo egia esan, merkatutan egotean netzako plazerra da. Zeatik, dendetan da ondo gotea, baina jendia merkatura jutea erosketak itea. Eta guri komenin zaigu erosketak itea jutean jendiaekin topoitia. Eta gero sasoiko produktoka aukeratu eta goxatu eta ondo. Eta gero orduan, guain hemen goizen ibiliko zinean merkatuan. Guain, hau bukatu eta zertuaz. Baratzea, ondartza, ozein berrezu guain. Baserria. Baserria. Bazpare. Aber dena ondo dikoan Lanak onden ikustea. dituen ikustea. Bueno, arrautzau, pixka aukeran, juntza igun, niretzako nik gurdino gustatzen, baina bueno, hola ere arra ongoa. Vale. Eta azkenengo ikutu emateko, bagoaz hemen, perexil olio badatzu idun honekin, harriko dugu patatak hemen erdin horrela, vale? Eta goianak hemen, azkaunak, botako eta hau, ontsuan gainetik bakarrikan. Vale, ontsu botako dugu horrela. Ai, ama, hau da, udaberriko ministra eharrein deuna niriz. Eskerrik asko, azteko eta behin, etortzeagatik, nola ez gudan oiolako jaki goxok iteagatik, eta zenbat urte dihua familia osaltzen? Ja bat. 100 urte? Ez dakit bitxiko gehan, baina... Beste 100 mesedez, bale? Eskerrik asko eta goxatu. Agur laguna. Aio. Bihar arte.